prozesioa, euria, eta bueno, gaur disfrutatzen hemen San Isidro egunia. Laizter lotzen lanetan ereziko gara, eta hemendikan ere xetasunak emango dizkiogu. Denik eta behin, Jonander Zorroza izango da lehen haitutako zaldia, harria 1000 kilokua, eta lotzen hasiko dira, eta lotzen artean, ezaketela adituko. Ohitura izaten dugun hemen hiriekin, baina jakini gainean gaude denok, segurazki plazara bildu gara guztiok, hor badagolak gaixotasun bat, tartean, eta gaixotasun abei aziendari eragiten dio, justu dermatosis nodular kutsakorra deitzen dion horri, saiatzen ari gara, herriko elkarteak ere diputazio eta federazioekin batera noiz askatuko den hau. Saia dakagu ere bai, festetako, Santana eguneako ere bai, baina bueno, ala nola saiatuko gara, pixka bat, hau behar den bezala bideratzen. Lehen, esan dugun bezala, lehen zaldia, Zornotza saia antikan etorritako zaldia dugu, eta probak da, hain zuzen ere, 1000 kiloko harria, 30 minutuko saioa, eta horretarako, bueno, bakoitz izango du bere laguntzaileak eta guzti, eta horrekin momentu batetik bestera hasiko gara. Lanetan, orduriko lanetan, Alberto Álvarez eta Iñaki Urruti arituko dira laguntzaile lanetan. Prez, juezak ere esango dute tailea, goitikan, eta uregatikan, azteko prez. Betikan niko dugu, hasiera? So? Zaldi jabea, Jonander Zornotza, teak ere ondua, zaldi elegantea, arrera! Ordu erdiko saioa, hazen horako abiadura, ikusagria, espero dugu izatea gaurko zaldidemak. Auskalo, zein ikatuko da lehen, laguntzaileak edo zaldia. Korrik asko, bai dute? Bai? Herri Kirol Federaziotik bi etaile ditugu, bat aurrera eta bestea atzian, gauza behar din bezala, bai. Bueno, lemetikan ez dakagu esaterik zehazki plaza kopurua guztira esateko, baina kontuan hartuta minutu tardi batian 6 plaza, auskala, 30 minutukan ze izan daiteke. Eta goretako behar da tximela,
egiten digun laguntza, bai materialetan, bai laguntzetan, eta prestaketak, eta horregatik ere txikela, azkeneko 35 urteetan gurekin batera dago, baita ere herriko enpresa txikiak, etxe luze, basolanak, menditxo jatetxea, mendiluze okinbegia, mendizabal zaharote jatetxea, Olasagasti, pentsuk eta landareak, Rite, obrak eta zerbitzuak, Liziaga zarotegia, Iruki, eta tartean ere bai, Bizarri loreak, beak eskaintzen dituk Lorosortak, Santuarik eta Paskariako, Manterola nahiak pentsuak, Urnietarrak ere laguntzen digute, eta tartean ere, Urizarra elkartea esinaztu. Urizarra elkartea, egun osoko zerbitzuan dago guretzat besta behar den bezala antolatzeko. Eta esan beharra dago ere, Astiarrako udalak, hontan ere, botatzen dela bere indar guztia, ez bakarrik sakizu iarra egunean eta lurraldian. Aste honetan ere lurraldian ekitaldiak egiten ari gara, eta Astiarrako udalak ere, txintxo eta formal betetzen ditu gure laguntzak eta gure eskaerak. Baina bide batez Astiarra udaletxeko langilei eskerrak eman behar dizkiogu, beti prest daude gure ondora laguntzeko eta bideratzeko gure ekintzak. Bideratzen ari dien bezala, 4 minutu bete dira dagoeneko eta plaza kopurua 16 plaza 4 minututan. Azterketa luzia dute, ordu erdiko saioan laguntzaileak, Zaldidemako laguntzaileak, izan dugun bezala, Albertok eta Iñaki Urrutia, Idemetan ere jaioa ezaguna itzailanetan, eta gaur Zerritarekin batera prozesioak, ezker honak ematea, eta noski, lurrarekin lotutako egoitzetan, eta lurrak oiek, abere proba, baitare ekintzak, eta lurretik, astean zehar Astiarragan dago, lurraren aldeko, Alberto ikusita, bakan altura, jaldien onduan, Epilidare egin berko du, Alberto ere, bere lana egiteko, Iñaki egin batera, bai. Ondo, Iñaki, ondo, Alberto, ondo izate, gara bera, ez da erresa, bai. Baletik egin dira, inguru egita, 4. plaza, bai, inguru egita 4. Txantzutan nahi nahi. Bai? Gerçekten bir onu hazır gitti. Gure fistak, tximela, etxelu. 10 minutu bukatzeko, eta matematika aplikatuta, 110 inguru plaza egitea, lorpen handia izango zen, emaitza ona izango zen. Rambo Zaldiarekin batera, hori posible dala, 110 plazatik ona. Posible da, aurrera, marka handia Astiarran. Uztate nire izaten plazako lanetan ibilita, ez dakat ikusita alako marka. Ez dakat ikusita alako marka hemen Astiarragan, Zaldiekin. Berrikita, hora dizoa Rambo. Kidira banatzaileak, ja biltzean daude. Pixka bat gabe.
Bai. Larogei garrena, orain. Goizak makinak tata, larogei garren plazan egin berri. Gauza curioso. Pasan bitzen ditu horria. Laurogeita hamasei bitzen dira. Beraz, euritik gora, bera, ez? Hora dino, bera. Apunta no mene, betiko ituna, arkatza egin eta, Bai? Eskolatik, ikastolan aurrian dagoen txolat gehitzeko, mesedez. Esuna jarte behi dira, oza, que juizen testa elemele. Hogeita 2 minutu bete dira dagoeneko pasia pixka bat ere, eta bete dutela gure laurogeita laugarren plaza. Laurogeita laugarrena. Bai, bete dute, laurogeita 6garrena. Eta 3 minutu tarbi bukatzeko. 3 minutu tarbi. Bera, izten dire. Bera, txalan bat, txalan bat. Oiga. Oiga, Estratu zoin ez izateko. Laurogeita margarena. 2 minutu tardi bukatzeko. 2 minutu tardi bukatzeko. Laurogeita margarena. Egun bera gaier. Bukatzeko. Laurogeita malau. Minutu eta 15 segundu bukatzeko. Laurogeita hamasei. Venga, la plaza, jugatorri aldiz. Venga, arriba, txalo, Bezan duzu ikusi, plaza ikustea. Zazpi, venga! Zazpi, zortzigarren nahi dira, venga, txalo, animo! Zortzigarrena, juntatorri eta un! Animo, venga! 99, laurogeita hemeretzi! Txalan dira, noski, berezitakoa! Oso ondo, Alberto! Oso ondo!